Bueno, egia esan, gentozen lau egun egon ginen kaputxadun psikopata batzuen eskuetan, eta bapatean Bilbora heltzerakoan topatu genituen beste kaputxadun batzuk eta nahiko bortitza izan zen. Jarraipena eman zion bisitakoari, eta beste alde batetik eskertzeko daukagu zipaioei horren argi usteagatik zenolako harremana dagoen sionismo eta PNV-ren artean. Eta ez bakarrik PNV-ren artean, baizik eta Europa mailan dagoen sistema kapitalistaren artean. Hau ez da kasualitate bat, orain ikusten dugu medioetan, guztiek irudien aurrean ezin dute beste erik esan, eta behartuta daude esateko, ez dugu lertzen, nola gerta daiteken hau. Eta egia esan, hau da, hamarkada batzuen ondorio bat. Zen azken finean, jende orok gaur egun badaki edo bestela esango diegu, ez bakarrik zipaioak baizik eta indar errepresibo gehienak Europa mailan eta mundu mailan daude entrenatuak eta gainera bere teknika guztiak daude garatuak Mossaden esku edo Mossaden eskutik. Gainera orain azaltzen dira batzuk eta oso barregarria da kakotzen artean eta Israeletik esaten diete Sánchezen kideei, orain nola azaltzen duzue, nola esan dute, zuen anarkistak nola tratatzen duzue. Herri honetan, hamarkadak badakigu nola tratatzen gaituzten, eta historia da, trataera hori da disidentzia politikoaren kontra egiten den trataera bat. Eta disidentzia politikoaren kontra hamarkadeetan atzean dagona da Mossad eta elementu sionistak egindako lana. Egia esan, eta naiz eta errepresio bortitza pairatu izan herri honetan, urten poderidoz nolabait, eta hori konturatu ginen, adiez, atxilotuak izan ginenean eta txalupa, egia esan hartu zuen forma pixkat konzentrazio eremu bat, eta hor ginen 45 herrialdetako jendearekin militanteak direnak, eta ostia, konturatu ginen Euskal Herritarrok, ze gaizki ohituak gauden. Osea, esaten genuen, bueno, hau nolabait normala da, nos están zumbando, ez digute usten lo egiten, ez digute ematen ez jateko ez edateko, deskargak taserrekin, osea, apuntatu aldi oro, mehatxuka, argia etengabekoa, loa, hori, hainbat, irralgo, eta horren aurrean, esaten, bueno, baina hau normala da, disidentzia politiko horretan, eta gainontzekoak era como, hostia, que pasada, que inoiz gertatu ez bazen bezala, eta esaten genuen, guau, hostia, daukagu herri honetan, daitugu zauri batzuk oso sakonak direnak. Eta orduan, karo, loiura heltzerakoan, gainera, bazegoen beste ordezkaritza bat, galegoak eta Espainiatik zetozenak. Gerora, gaur hitz egin dut batzuekin, lagunak direnak, eta flipatzen zuten. Esaten zuten, ostia, kontatzen duzuen guztia, motz geratzen da. Eta gainera esaten zuten, ez dugu ez da imaginatu nahi, orain hau gertatzen bada, beste garaietan zer ezen gertatuko. Eta orain hasi dira, ulertzen hori. Baina, eske da pasada bat, osea, pasada bat. Baina nik uste hori, esan duena, azkenean, zure heziketa sionismoen eskuetan baldin badago, azkenean ez duzu zertan agindu bat jaso behar egin horrela edo egin horrela. Osea, berez zure egiteko modua oso konkretua da. Bortitza, disidentzia oro da zure etxaia, eta orduan horrela tratatzen duzu. Daude, guda baten barnean egongo balira bezala, eta etxai bezala tratatzen zaituzte. Izan zen gainera oso agerikoa, gaur egun, eta gaur bereziki esaten dugu,
esaten dutenean, no, provokazioak ikertuko ditugu. Bueno, irudiak begiratu, besterik ez, osea, eske ez dugu zertan ezer esan behar, dena esan da dago irudiekin. Irudietan ere ikusten da kriston irakaspen bat gure herriarentzat gaur egun. Monty Pythonena egiteari oso ohitua gauden une hauetan edo urte hauetan, bertan lurretik zegoen jendea eta flotilla honek duen indarra justuki hori da, joan gara 12 kide etxe oso ezberdinetakoak. Eta argi esan da, Euskal Herriaren baitan, naiz eta etxai berdina izan, ostiaka gabiltza gure artean. Aldiz flotillan, egon gara, pina egiten, baina ez dakizu eze punturaino. Eta aeroportuan ikusi zen berriz, nola babesten ginen elkarri. Nola bat bestearen gainean jartzen zen babesteko gure etxai amankomun horien gandik. Eta hori irudietan ikusten da. Eta flotillaren balore hori da ekarri nahi duguna gure egunerokotasunera. Goazen batzera, ez? Batzen gaituen hainbeste gauza horien inguruan, eta goazen baztertzera desberdintzen gaituen gauza horien gandik, ez? Eta bereziki kontuan hartzea, ostia, etxai bat amankomuna badaukagu. Gero gure ez dakit, gure estrategia politikoa izango da ezberdina, errespetagarria, bakoitza egin dezala nahi duena, baina behintzat etxaiari aurre egiteko, goazen batzera eta goazen ekintza amankomunak egitera. Eta hori da, atera behar dugun irakaspen nagusiena flotilla honetatik. Eta gainera jakinda, Palestinaren aldeko borroka da, borroka guztien ama, nola baita esateko. Zen, azkenean, sionismo, kapitalismo gauza bera da. Orduan, guazen batzera horren inguruan eta ekintzak egitera. Ekintzek kentzen dizkigute lelokeri guztiak. Ekintza zaudenean, hortan zaude eta pina egiten duzu. Eta errepikatzen dut, aeroportuan ikusi zen bezala, elkar babesten, elkar laguntzen, naiz eta etxe oso ezberdinetakoak izan. ¡Fascista! ¡Zarete terrorista!